Urteko lehen saioan, IBEX 35, IBEX 34 da. Bankia atera dute. 35 balore nagusien zerrendatik, kanpoan 12 galdu du goizetik. Batzorde teknikoak erabakiko du, baldintza berriekin itzultzen utziko dion edo beste batek hartuko duen 35. lekua. Diru publikoak erreskatatu ondoren bere kapital egitura aldatu delako atera dute. Akzio arrunten ordez, bono aldagarriak ditu, koko deitzen dituztenak. 100 eurotik 90 galduta daude bankiaren debutera joan ziren inbertsoreentzat. 2011ko maiatzean izan zen. Galerak duela 6 hilabete hasi ziren diru publikoarekin erreskatea egin eta gero. Eta azken 4 saioetan bizkortu egin dira. 2013an epaile baten itzalean hasi dute bankia burtsara eraman zuten 33 gizonek. Administrazio kontseiluko kide ohiak inputaturik, Rodrigo Rato ere bai, epaileak leporatzen dio bankia burtsara eramatean, diru kontu faltsuak aurkeztea, makinazioa eta iruzurra. Bankiaren presidente ohia, munduko diru funtsaren zuzendari ohia eta Aznarren presidente orde ohia, horrela iritsi zen burtsara bankiarekin. Gaurtik, bankua kanpoan dago.